Trena 17-18an ospatuko du Ausartak mendi lasterketaren 7. edizioa eta aurten berrikuntza ugari ditugu. Hala nola Kanitrailen ibilbide berria, beste proba pilotu bat, mendiko solo traila dana, eta gainera bebai, besen kardiori esker, bi desfibriladore edukiko ditugu korrikalaren eta boluntarioen babesa bermatzeko. Aurten 824 parte hartzaile ditugu, 130 gizonak direnak eta 130 emakumezkoak. Aldiz, pasaden urtean 722 parte hartzaile izan genituen. Derrigorrezko materialei dagokionez, korrikalarek bai ala bai ekarri beharko dute bai larun baten eta domekan, soflaska edo dolentzi tolesgarria, manta termikoa, mugikorra eta mugikorren bateria guztiz kargatuta egon behar da, eta azkenik gomendatzen dugun material gai da ekartzea xira edo kortamentosa deitzen dana. Baino, eguralditzarra egoten baldin bada, gomendatuko material hauze derrigorrezkoa izatera pasatuko da. Mendi lasterketa baten atzetik kriston lana dau. Hasieran gitxi gora bera, bai martzoan, apilan eta biblidak eta birpasatzen doguz, eta behintzetan du agian ibilbideak aldatu ditugula. Adibidez hauze izan da gertatu egin dana Kanitrail eta mendiko solo trailarekin, egun baten urten egin ginen eta ikusi ikendun hortikan ibilbide berri bat egin algenuela. Eta gitxi gora bera, lasterketa hasi baino hilabete bat lehenago ibilbideak garbitzen hasten gara. Oso garrantzitua da batez be voluntario implikazio izatea bai markajen eta bar, azkenean gitxi gora bera 500 marka inguru erabiltzen dugu adibidez domekako lasterketa eta prestatzeko. Aurten adibidez etiketa berdearen kolaborazioa edukin dugu eta hauek eskaini digute banderin batzuk eta hausi izango direz aurten korrikalek eta bar jarraitu beharko dutena, eta adibidez atzo domekan 3 voluntario urten egin zen Arrigorriagatik eta ibilbide guztia markatu egin zuten, eta gaurko astean zehar ibilbide askoz be laburragoa danez, 2 voluntario eta markatuko dute mendiko solo traileko ibilbidea eta txorokros ibilbidea.